Urrutira joan arren, batzuetan leku berera itzultzen gara. Iraganetik ihes egitea ezinezkoa baita. Eta hala, norberaren identitateak eta besteek gugandik esperotakoak talka egiten dutenean, sortzen diren zauri isilak kontatzen ditu Garazi Kamiok Moebiusen ertzak eleberrian. Garazi eleberri berria, azalak iradokiko digu gitxi gora bera zeri buruz hariko garan. Bai, azala pixkat berezia da, esku bat ikusten da, badakit argitaletxean saiatu zirela esku inpertsonal bat jartzen, ze ez dakizu gizonezkoarena edo emakumezkoarena den, nire proposamena zen erloju bat jartzea, baina esan zidaten ez zutela ikusten. Eta gero, hile orde bat ikusten da, eskuak hile orde hori txukuntzen du gutxi gora bera, eta gero bai ditu kolore esanguratsuak direna urdina, arroxa eta zuria, bandera transexualaren koloreak nahita erabiliz zirena. Hori etzan nire izan, beraien. Protagonistak erabiliko duen hile orderi izango da, pertsona baten bizia kontatuko zaigu, pertsona baten agurra izango da bai. Azken egunak izango dira bereak, kontatuko dizkiguzunak. Bai, horre sartuko dira Angel eta Angela, batek desberdintasuna bakarrik izango duten bi pertsona bera, baina desberdin. Angela jaiotzez, Angel pasatuko da izaten herria utzi eta Bilbora joango den gizonezkoa, lagunen laguntzaz bizitza berri bat, anonimotasuna bilatuko duen da aurkituko duen bizitza bat, zeinean ez dion bizitzari askorik eskatuko lana eta etxea besterik ez. Eta lasai bizitzea, baina zerbait gertatuko da, herrira bueltatu beharko du, eta hor badu bere Arreban Ibesekin halako negozio txiki bat, dena etxean nahi duzuna izan zaitez, baina etxetik kanpo Angela izan zaitez beti. Orduan pixka sartzen du bere Angel hori armairuan, deitu nahi duzun lekuan, eta Angela bihurtzen da eta hasten da bata eta bestearekin jolasean egoitza batera joan behar duen arte. Eta egoitzara joaten denean arazoa handitu egiten da, ze eskuetan duen hile orde hori pixka bat atontzen hasten da, Angela bihurtu hormelako. Eleberri saritua, aurreko eleberri saritu bat daukazu ipuin liburuak, aurrontzat ere idatzi duzu, kazetaria, irakaslea, liburuak, fikzioa, gogoeta egiteko bai, baliogarria da. Gaur eguna azaltzeko. Bai, eta nik beti esaten dut, irakasle izatean naizta 10 urteko umeekin egon, 11 urteko umeekin egon, nerabezaroa beraien bizitza hasiko den momentu horretan egon asko ematen dutela. Izan ditut transexualak diren ikasleak, eta ze errez kakotxartean bizi izan duten guztia. Ez dakit, halako alderaketa bat dago bat eta besteen artean gehi kazetari izatea, berrian idaztea, ez dakit, fikzioak balio du pixka bat, errealitate hori, liburutara eramateko, zenbat gauza dauden mundu honetan, zenbat bizi lagun ditugun, ez dakigunak zer egiten duten, eta ze bizitza arraroa liburu batean sartzeko moduko duten, eta azkenean bizitzak balio du horretarako. Idatzi, egunero, idatzi? Barazti? Ez, egunero ez. Oporretan bai, eta gero bada hola ideiaren bat sortzen denean edo, baina nik metodikotik ez daukat ezer. Eta aldudanetan, eta igual ordu luzeak, baina bestetan, ideiaren bat edo beste, edo ikaslek ematen dituzten ideiak ez pentsa, helduen literaturarako baita ere. Eta gero aldudanean, nire denbora hartu eta orduan bai. Hilabeteak pasanituen ia sorbaldaraino luzatzen zitzaidan hilea moztu nahian. Nahi baina ezin, herrian ez baitzen hile motza zuen neskarik. Moebiusen ertzak, Garazi, titulua berezia da, liburuarena. Bai,
Nik ere uste dute, naizela bakarra izango liburuari tituloa jartzeko garaian, azken batean oso gauza garrantzitsua da eta begitara jo behar duen zerbait da. Beldurra nuen ulertuko ote zen, zer ote zen, eta bestaldetik esaten nuen, zerbait berezia da eta igual norbaitek hartuko du azala ikustearekin batera buelta emango dio liburuari. Baina egia esan Moebiusen ertzak dator irrati saio batetik, Euskadi Irratiko Faktoria saio batetik, nik akordatzen naiz lanetik irten nintzela, eta irratia beti jarrita izaten dute autoan eta etxean, eta ari ziren matematikari buruzko atal bat esaten badute, astean behin, naiz oroitzen zehazkizea ez egunetan, baina ari ziren hitz egiten, eta zuk hartzen baldin baduzu zinta bat, eta modu batera tolestu eta lotu, infinitu formatzen du, eta 3 dimentsioak bitara pasatzen dira, eta horrezen nuen Jose polita. Dimentsioak, generoa, bitarra, bat eta bi, eta esan horrek ez du ertzik. Eta nire liburu honetan ere badago olako jolas bat, eta orduan, ausartu nintzen eta hortxe, ertza jarri nizkion eta horregatik Moebiusen ertzak. Gomendatuko dizuet Itxaso Martin, Zapireinek idatzitako 2. eleberria. Izenburua du .bobo, eta duela gitxi gaztelaniara ere itzuli dute eta argitaratu dute. Arrakasta handia ari da lortzen, gaztelaniazko bertsio hori ere, sareetan eta barretan. Da liburu bat ez da erraza, hasiera batean, esango nuke inkomunikazioaren edo familia barruko komunikazio arazoei buruzkoa dela batik bat. Alde batetik daude elkarrizketa formatoan Joane eta bere ama, Joanek badauka alaba bat, eta berriki jakin dute autismoa duela. Orduan, amariari da komentatzen eta indagazio lanak egiten jakin nahi duelako ea familian zerbait gertatu ote zen. Paraleloki, beste narrazio bat dago, 3. pertsona batek kontatzen du, kanpotik, narratzaile hori kanpotikoa da, eta kontatzen du historia oso gordina beste ama baten ahotan, eta ama horrek ez dauka izenik ere, baina ama izkelarriz idatzita agertzen da, eta bere 2 alaben artekoa bat, gaixotasuna daukana, Ixi, deitzen dio ume horri, eta protagonista da. 2. alaba geroago agertuko dana Malen gehiago da, laguntzaile moduko bat edo trama horretan, baina ez da hainbeste garatu pertsonaia hori. Narrazioaren, eleberriaren erdi inguruan edo, bai Joanek bere amarekin daukan elkarrizketa horren bidez, eta beste kontakizunaren bidez, joango gara deskubritzen nun dagoen historia honen gakoa. Eta bukatu ere, ez dut gehiago kontatuko, spoilerrik ez egiteko, baina bukatu ere ama eta alabaren arteko elkarrizketa horren zati batekin bukatzen da, non amak Joane alabari zerbait kontatzen dion, baina ez guztia. Sekretuak Ixian gorde behar omen direlako etxekoak baldin badira. Hori esaten dio alabari. Liburuan badago, gure gizartean, badago, banaketak egiteko era bitara banatzen gara, leku askotan, hortik kanpo edo hortik deseroso dagoenak oso txarto pasatu dezake, min asko pairatu dezake, eta batez be, sasoien arabera be, hori aldatzen joan da, baina gogorra izan daiteke hori dana, egingo dugu gogo eta liburuan horri buruz. Bai, sasoiak daude, zuk aipatu bezala, hasten da guztia pasaden mendeko 50. hamarraldian, jarraitzen du olako jauzi batzuk eginez 60. hamarraldiko bukaerara, 80ak, baina garaian-garaiko, sasoian-sasoiko gizarteari erreparatuz ez dela gauza bera herri batean edo hiri batean bizi, ez dela gauza bera familia batean hazi edo beste familia batean hazi, eta bada halako bikotasun batera eta bestera jauzi egiten duena etengabean, eta protagonistak duen bere barne auzi hori, ezta? Eta sasoian aldatzen eta deseraikitzen eta eraikitzen duena era berean.
bi izen, Angela eta Angel. Bai, jaiotzez Angela, eta txikitatik zerbait arraroa sumatzen zuena, baina aipatu dugun bezala, sasoi batean, etzen alako erreza, gaur egun errezagoa izan dezaketen zerbait, dezaketen diot baita ere gaur egun gaur batek errezago izan dezakelako ala ez berriro ere beste muturrera joz, ez, badirudi gizarteak laguntzen duela norbaitek bere genero aldaketa egin nahiko balu, edo zer den adieraziko balu, gero errealitateak aipatuko du eta epaituko du era berean, baina bai Angela jaiotzez, Angel izatera pasazena, bizitzak ala eskatu ziolako eta kateak apurtzeko beharrak izan zituelako. Gaia, liburu idazterakoan, hori da oinarria, idazten hasteko, gai hau ere, ertz asko dituelako gai honek ere, eta esan duguna, pertsona zarragoa izan edo gazteagoa, liburua guztiz aldatuko zen bai, argi izan duzu pertsonaia nor zen, ze adinekoa zen? Bai, eta hori izan zen baita ere, lehen aipatu dut irratia, eta baita ere irrati saio bat entzuten, autoan, esango dizut, tutera parean gainera ere, gelditu zitzaidan ura, eta han komentatzen zuten nola hirugarren adineko edo adinean gora doazenek egoitza batean sartu behar baldin badute zenbat gauza utzi behar dituzten alde batera, ez? Aipatzen zituzten homosexualentzat egindako egoitzak badirela Europan, eta Espainiako irratikati bat zen, eta berak aipatzen zuen bazen aditu bat, eta harka aipatzen zuen, bai, baina, klaro, hemen pedagogia handia egin behar da. Egin behar da, adineko jendearekin, eta baita ere, adinean gora doaz edo goazen guztiokin ere, ez? Baina esaten zuen, Espainia arrestatuen ze arazoa zen ura, gehienak, joaten zirenak, ez zuten beraien benetako egia kontatzen, ez? Eta horri zen ze buelta polita litzateken eta bere generoa izkutatu izan duenak zer egin behar du. Eta bai, aipatu, inoiz ez dut idatzi hirugarren adineko norbaiti buruz, eta esan nuen, gai polita eta, ez dakit, joko eman dezakena, eta oso ondo pasaute egiten idazten, gaizki ere bai, baina esperientzi polita izan da. Egiturari dagokionez, plano ezberdinak egongo dira, orainean gertatzen ari dan, edo kontakizun hori, besteak beste, azarretxera joan aurretik, etxean dagoelako eta agurtu behar da. Inguruan daukan guztia azken aldiz ikusiko du, paisaiak azken aldiz ikusiko ditu Angelek, momentu baten, gogoratu egingo du, bere historia nolakoa izan den, geuk ere jakin nahi dugulako bere historia nolakoa izan den, eta, kontatuko da liburuan, eta gero, egongo da, orain, eta oso klabea izango den, elkarrizketa bat, tarteka, etorriko zaiguna guztiari, buelta hori ematen, kapitulo oso laburrak, irakurterraza, garazi, nolakoa izan da, idazketa prozesu hori. Nik argi nuen pixka bat korala izatean nahiko nukela, ez? Alde batetik Angelek kontatzea bere ahotik nola izan zen bere prozesua eta aldaketa guztia, eta iruditzen zitzaidan pixka bat ahotsa ematea zela lehen pertsonan hori idaztea gaur egun ataka berdinean daudenei begira, ez? Eta bigarrenik dago hirugarren pertsonan, dago narratzaile bat kontatzen duena azkeneko egun hori, ez? Eta nik beti esaten nuen eta idazten nuenean alako sufrimentu txiki bat izan nuen, eske, imaginatu zure azkeneko eguna dela, ez? Berbada joan zaitezke oporretara ez dakit nora eta ez zara konturatuko zure bizitza guztian ez zara bueltatuko ara, baina hau da hain gauza eguneroko gauza bat, ez? Mendia ikuste azkeneko aldiz, balkoiri irtete azkeneko aldiz. Zure etxea, zure parte dan paisaia hori, zure umetako, zure betiko paisaia hori. Bai, Angelek bueltatu behar izan du, ez? Ala beharrez bere arrebaren etxera eta antzerki handi bat egin behar izan du, baina berak ala ere, bere azken etxe hura izango denera hurbiltzea eta hark ekarriko diona beste paisaia berri bat ikusi behar izateak eta pixkat badu olako agur zeremoniatxu bat denak,
Eta horrez gain, jarri izan nahi nion egoitzako psikologo baten elkarrizketa, zerbait gertatzen delako, eta ikuspegi koral horretatik nola den azkenean norbaiten bizitza, kontatzen dizutena, kontatzen duzuna, eta egiten dizkizuten galderak, gainera, pixkat borobiltzea zer den egoitza batera joatea olako egoera batean. Aholkatuko nuke Kadaber eskizito Agustina Basterrikarena barkatu. Liburu honetan protagonistak hiltegi batean lan egiten du eta jarraitzen du haragiaren prozesu guztia. Baina desberdintasuna da garai horretan edo fikzio honetan haragia humanoa dela, hotz. Kanibalismoa bideratuta dago animalia gaixotu egin direlako. Horrek erakusten digu geuk ere zer egiten ari garen animaliekin eta fikzioaren bitartez zer nolako prozesuak suertatzen ari da gure plateretaraino haragia iritsi arte. Bizitza erraztu diana da Le Petit Prince. Principito gazteleraz, irakurri nuenetikan hizkuntza desberdinak ikasten joan naiz ere bizitzan, eta liburu hori hartzen dut edozein hizkuntzan, erosteko ohitura daukat, ze, Antoine Saint-Exupéryk ze ongi kontatzen duen, leku batean besteetik satelite gisa edo galaxian dabilen galera hortan, maitasuna, bakardadea, sentimentuen arloa, ze ongi laguntasuna, adiskidetasun formak, ze ongi aipatuak diren. Bauda garaian irakurren nuen nik oso luzea delako, oso mamitsua, oso interesgarria historia liburu bat, deitzen dena, gainera euskaraz dago, Su armak, germenak eta altzairuak. Kontatzen duena, gizateriaren historia, eta nola iritsi diren batzuk menderatzaileak izatera, eta nola geratu diren beste batzuk menderatuta. Adibidez, gaur egun, ia japoniar eta eskandinaviar guztiak alfabetatuak dira. Baina irakiar asko ez. Zergatik sortu zen ordea, idazketa 4.000 urte inguru lehenago Iraken. Erabakitzea egongo da, duintasun hori egongo da, sekretu horiek egongo dira, noraino aukeratu dezakegu gure bizitza noraino geuk nahi dugu moduan bizitzea. Bai, azken batean da halako ariketa gustatu oso potoloa dela, ez? Orain arte duintasuna hitz egin da, zaurgarritasuna hitz egin da, eta bizitza duintasunez bukatzea azken urteak alden hobekien bukatzea denon helburua, ez? Baina inoiz ez da erreparatu horrelako gauzetan. Izan daiteke, Maspalomasen agertzen zen homosexualitatearen gaia. Izan daiteke, transexuala baldin bada, ondokoek ondo ikusiko dute, hau da, beste buelta bat ematen diozu historiari. Era berean, gauza bera gertaliteke, eta ikerketa txiki bat egiten ari dira honen inguruan adibidez, zer gertatzen da bizitza guztian euskaraz bizidan pertsona batek egoitza batera joan baldin badu, eta han ezin baldu euskaraz hitz egin, ez? Halako aukeraketa edo era berean mozketa batzu daude, ez garela konturature egiten, zenbateraino duintasunaren izenean hitz egiten dugun, baina ez dakit, amputazio izugarriak dauden gure baitan. Pelikula ipatu duzu, eta pelikula oso ezagun egin dana, Maspalomas, gozatu dugu, zer kontatzen ziguten bertan, ez da berdina izango, baina, gai horretan kokatuko gara bai, sartzaroan kokatuko gara, sarretxe bat egongo da bai, sekretu handi bat egongo da bai. Bai, nik uste dute, paraleloki, benetan Moriartytarrekin hitz egin beharko dudala, honi buruz, modu paraleloan nik idatzi nuen, badakit beraiek lehenago idatzita zaukatela hau, baina, errodajer lanak eta aldi berean paraleloki eginda daude.
nik ikusi nuenean, nuen alako beldur bat, kopia izango da, ez daukaz zer ikusirik, zorionez pixkat iriki dugu euskal kulturan eta euskeraz egin daitezken gaien pantonea oso zabala delako, eta baina bai, badu horre zer ikusia egoitza horrek, eta egoitzak bai filman ikusten dena, gezurra esan beharra, harremanak besteekin, bestek dituzten komentarioak, eta liburuan ere halako zerbait agertzen da, zer esango dute. Nik uste dut hemen hasieratik erabaki nuen, bai familiak zer esango du, bai arrebak zer esango du, bai anaiak zer esango du, herriak zer esango du, eta hori urteen poderioz ez dela galtzen. Zuk jaso baduzu hori txikitatik, ez baduzu ongi lantzen, berdin jarraituko duzurean. Eta horrekin joaten dira, bai Maspalomasen eta bai hemen, maletarekin zoaz, baina zer esango dute handi batekin baita ere. Plazer hutsez irakurri nun eta orain ere irakurtzen duten bakoitzen, hori sortzen dit plazerra. Julio Villar, itsas gizon, mendigoizale eta idazle donostiarraren Epetrel liburua. Eta baita bere Viaje a Pi liburua, hau da bere bibliografia, bi liburu ditu idatzita. Eta Epetrelek maitemindu ninduen bizitza naturak duen garrantzi hori eta naturarekiko bizipen eta abentura horiek hain ondo isladatzen dituelako. Gustoko biografia asko ditut, baina azken aldi honetan Javier Muguruzak gomendatuta, Arthur Rubinstein pianista klasikoaren biografiak, bi liburu dira eta bi tomo, hori irakurtzen nahi naiz, inglesez. Bat My Young Years, nire gaztetako urteak, eta bigarrena My Many Years, urte askoak. Eta hori irakurtzen nahi oso gustora. Zalako pertsonai bat oso bizitza intensoa daukizuena, oso bizitza interesgarria, oso garaizaiak bizitzi zituenak, eta dana ikuspuntu baikor batetik, edo bizizale batetik kontatzen duelako. Musikaren inguruko liburu eder bat, burura atorki dana da, Bob Dylanek 2022an argitaratu zuen The Philosophy of Modern Song, abesti modernoaren filosofia izango litzateke. Eta bertan 76 abesti hautatzen ditu berak, bere gustoko dituen edo beretzeko esan nahi berezia zuten 76 abesti, eta abesti horiei buruz bere gogoetak idazten ditu. Eta oso asko gustatu zitzaidan, posible delako irakurriz, aldi berean abestia entzun eta berak esan nahi duen hori ulertzen saiatzea. Neri oparitzea nahiko nuken liburua oraintxe bertan, izango litzateke Bernardo Atxagaren Enarak, bere liburu berria. Oraindik irakurtzeko daukat eta Atxaga zalea naizenez, hau gustora irakurriko duke, eta gaina jakin da Urtain bezalako pertsonai baten inguruan dagoela idatzita, eta hori bai gustora jasoko nukela, Enarak. Arrazoi askongatik irakurtzen dut. Ikasteko, nire eguneroko bizitzatik etenak egiteko, imaginazioa landuz beste batzuen bizitzatan sartzeko, eta batez ere plazerragatik. Guzti honek sortzen duen plazerragatik. Familia aipatuta, herria aipatuta, herri txikia, zesare izan daiteken, guztiontzat, baina ze kartzela ez dugu esango, baina ze itogarria izan daitekeen, eta segurazki mingarriagoa etxean, herrian, gertatzen dalako, ez dutenien onartzen edo ezin duzunean nahi duzune egin be bai, ezta? Egongo da horri buruzko gogoeta handi bat, liburu osoan zehar, ies hori
askatasun bila doanaren iesabe bai, hiria agertuko da, Bilbo agertuko da, lagun berriak agertuko dira, oso aitzindariak izango direnak gauza asko egiten, eta segurazki Ebron borroketatik gatoz gube bai, badabolako historia handi bat, eta gogoeta txiki asko esaldi bakoitzean garazi. Bai, nik irakurri nuen, bada liburu bat, Janet Wintersonek idatzi zuna, ingelesez da Why be happy when you could be normal? Zergatik izan zoriontsu arrunta izan zaitezkenean, eta da idazlearen autobiografia bada, eta berak kontatzen oso modu Dickensiano batean, eta barre egiteko modu batean bere bizitza, eta berak esaten du nola bere amari izan zion 16 urterekin, bere eskolako neska bat gogoko zuela, eta bere amak esan zion zertarako izan zoriontsu arrunta izan zaitezkenean, ez? Eta liburuan ere badira alako irakurri nuen eta badira alako gauza batzuk, agian hau dramatikoagoa da, naiz eta ez dudan dramara jo nahi ezan, gaia berez ere beltza delako, baina badira alako aldarrikapen txikiak, eta pixka bat gure herria txikia da, gure herrian gauza asko egiten dira, baina badaude oraindik ere itzaletan Euskal Herrian egin direan hainbat eta hainbat gauza, ez? Eta aldarrikapen txiki horiek dira bat herria utzi beharra, baina herrera bueltatzen da. 70. hamarkadan dauden bere herritik ihes egin duen neska bat, lan bila joan dena Bilbora, iruditzen zaiolako herriko jendeak kritikatzen duela bidaiatzeagatik. Gauza horiek guztiak benetan gertatu ziren. Hau da, entzuten duzu, 80 urteen bueltan dabilen jendeari, eta eskura Bartzelonara joan zen, eta ematen du, ez dakit, sakrilegio bat egin zuela Bartzelonara joan zelako, ez? Etzen eskondu, etzen ama izan. Bai, eta gaur egun askok, buelta eman diote, ez? Eta behar bada zorionez, besteok ere egin ditugulako alako pausuak eta normaltasun baten bezala ikusi dutelako, baina garaian garaikoari helduta, garaipen txiki horiek, ez? Herritik joan zen eta kritikatzen zuten, orduan bera joaten da, Bilbo ezagutzen du, Bilbo da gure hiririk kosmopolitena, eta... Bilbo zikin ilun hori. Bai, San Francisco edo Gorten kale inguru hori, ez? Eta Donostiak ere izan zuen, Iruñak ere, eta baina Bilbo, beti da gure Bilbo, eta beti zikin izan, zikin zentzu guztietan esango dugu, baina nahita ez nuen protagonista ez Bartzelonara, ez Madrilera eraman, eta pixka bat gurea ere aldarrikatu nahi nuen. Aldaketa pixkat egontzela gure herrian, izkutuan ibili behar izan zutela, baina izkututik argi txiki bat ateratzeak uste dut meriz izan duela. Jone Gorostarzu emakume berastegiarra da, Leitzan bizi dena, idazlea eta lanbidez irakaslea. Geratzen dena nire 3. liburua da, Elkar argitaletxearekin argitaratu berri dudana. Hitza poema bihurtzen da nere ustez, hiztegian duen funtzio edo definizio itxi horretatik at, hitzetan arakatzen dugunean, jolasaren bidez eta beste norabait heltzen garenean. Poesiak irakasleari erakusten dio gauzak beste distantzia batetik eta beste ikuspuntu batetik begiratzen, eta batez ere arnasa asko ematen dio. Oraingoz behintzat poesia idatzi esango nuke. Ze iak datu asko, algoritmo asko, baina oraindik ez du zirrararik sentitzen, eta sentitzen ez duzun hori sentiaraztea oso zaila da. Idaztera bultzatzen hau, mundua, gizartea, harremanak eta baita neure burua ere hobeto ulertu nahiak. Poema bat, niretzat behintzat, ona da, zerbait pizten dizunean. Izan daiteke irribarre bat, izan daiteke hotzikara bat, izan daiteke beldur bat. Baina zerbait eragin behar dizu gorputzean.
Azken aldian erabiltzen dudana, esaera berri gisana edo, bada Gorka Urbizuren Zilarra abestiko batzuetan asko, ez omen da aski. Jakina horrek badu, bigarren buelta bat ere, dena eman duenak badaki. Uda pasatzeko leku da, leku lasai bat, mendiarekin, erreka batekin, eta non baino niretzat garrantzitsua da nola pasa uda. Mugikorra gutxi erabiliz eta liburu askorekin. Zerbait txarra egiten zan, sentimentu horrekin eurek ere bai, badutelako damu hori, une oro, testuinguru horretan eta gizarte horretan eta garaiko arau sozialetan ez direlako sartzen, baina guk aitortu dieguna, eta zenbat askatasun ekarri duen horrek guztiak, gerau sentitzen dugu garazi gainera ziklikoa izan daitekela, orain berriro be atzera egiteko eskubideetan arriskua dagoela. Lortutakoa lortuta dago, edo jarraitu behar da? Nik uste dut jarraitu behar dela. Nik irakaskuntzan egiten dut lan, ere ikasleak aurrak dira, eta egia da, beraiek badutela teoria oso ondo ikasita daukatela. Gerora praktika ez da eskola, ez? Beti izaten da eskolari ematen zaizkiolako lan eta ardura batzuk etxean jorratu behar direnak. Baina nik ezagutzen dut gaur egun, zuk uste duzun pertsonarik irekiena eta mundu ikuskera zabalena duena eta bere semeak esan maite bindu naiz mutil batengatik eta erantzuna izatea espero ez duzuna eta hori ez da, hori zuetzara horrelakoa, hori da norbaitek ideia gaiztoa sartu dizkizulako buruan. Gaur egun ari naiz, eta ez naiz hitz egiten ari Afrikako herrialde batetaz. Iruditzen zait gauza asko daudela egiteko. Gai honen inguruan berdin zait akordatzen naiz eta ekarriko dut ere agian balioko dizulako irakurri nituenean historiak, dokumentalak ikusi nituenean izaeraz emakume jaio eta gizon izatera pasaten zirenek esaten zuten ze eroso sentitzen ziren gizonezko izaten, ze boteretsu sentitzen ziren eta emakume izan da egin ezin zituzten mila gauza zalantzarik edo galdera ikurri gabe egin zitzaketela. Orduan, pentsa, holako gauza batek ze dimentsio har dezaken. Orduan, nik uste dut oraindik bidea luzea dela, jorratuko dugu, baina luzea da. Sobietar Batasuneko lehen urtetako giroa erakusten du Gardek eleberri honetan. Nikolai Vavilov biologoaren bidez, egia zientifikoa ideologiaren menpek eratu zen garai gogorra irudikatuz. Elkarrizketa bidez, espiritualitatearen, zientziaren eta errealitatearen inguruko hausnarketa sakonak partekatzen dituzte egileek, arrazoia eta sentimendua uztartuz. Elkarrizketa sorta zabalago baten lehen atala da. Oroitzapenen eta lo ezinaren inguruko mosaiko poetikoa ereiki du egileak, haurtzaroaz, maitasunaz eta galeraz aritzeko. Errealitatearen eta fikzioaren artean dabilen ahots intimo baten bidez. Zuk pentsa, zer egingo zenuken, egoitza batera joan aurreko egunean. Bizitza osoa maleta batean sartu beharra daukazu, eta baita ere atzetik gelditu zaizun guztia armairu batean giltzaz giltzapeto. Holako zerbait gertatzen zaio Angeli. Angela jaiotzez eta Bilbora joan barri izan zuen bere bizitza, bere generoa aldatzera. Angelek bizitza Bilbon egin zuen, eta halako batean gaixotasun bat dela eta arrebaren etxera joan barri izan zuen. Arreba hil zitzaion, eta orain azken eguna du. Eta etxean dago. Ez daki zer egin behar duen. Ez daki hurrengo egunean nor izango den. Baina bada ezpada, Angeli azken agurra eman nahi dio, eta Moby Dicken sabelean sartuko du betirako.